Bueno, egin behar dugu olimpiadeko beste buruketa bat. Honetan, esaten dabena da, mahai gainean hemen 15 papertxo ditugula. Aitorrek hoietariko batzuk hartu zituen. Eta bakoitza, 9 zatitan banatu. Bukaeran, guztira 63 eduki behar ditugu. Orduan, taula bat eginez, oso horrez ateratzen da. Adibidez, papertxo bat hartu baldin badau, gero zer egiten dugu. Papertxo hori 9 zatitan banatu, ezta? Orduan, lortuko ditugu 9 papertxo. Eta, hemen, 15 papertxo ziren guztira, bat hartu badugu, geratu zaizkigu 14. Beraz, hori egingo bagendu, guztira ukiko genuke 15 papertxo. Baina, ez da gure kasua, ze gure kasuan 63 behar ditugu. Horrela, frogatzen joan alga 63 lortu arte. Hemen, bi hartzen baldin baditugu 15 horietatik, mahai gainean geratzen zizkigu 13. Eta bi horiek bakoitza 9 zatitan banatzen baditugu, hor 18 ukiko genituzke. Orduan 18 gehi 13, berdin, 31. Eta hori ere ez da kasua. Horrela joaten bagara egiten, 3, bider, 9, berdin, 27. Eta hemen ukiko ditugu, 15, 12. Orduan, 27 gehi 12, berdin, 19. 63 ailegatu arte. Hemen, 4 ipintzen badugu, orduan, mahai gainean geratuko zaizkigu 11. Eta hemen egingo duguna izango da, 4, bider, 9, berdin, 56. Gehituta, 56 gehi 11, berdin, 48. Poliki hurbiltzen ari gara, ezta? 5ekin, 6ekin, orduan hemen, 5 hartzen baditugu, hemen geratzen zaizkigu 10. 6 hartzen baditugu, hemen 9. Hauetariko bakoitza, 9 zatitan. Hemen 45, orduan, 45 gehi 10, berdin, 15. Eta honekin ateratzen zaigun, 6 bider 9, berdin, 14. Orduan orain, 14 gehi 9, berdin, 73. Justu guk nahi genuena, ezta? Orduan, zein izango da gure soluzioa? Zenbat papertxo hartu zituen Aitorrek? Argi dago, 6 papertxo hartu zituela, ezta? 6 papertxo hartuta, 6 horiek emango dizkigute 54 zati. Eta gero, 9 ez genituenak hartu, guztira 73. Beraz, soluzioa izango da 6 papertxo hartu zituen. Bale? Bueno...